hitza entzun arazi digunari, osasunaren berri ona jakin arazi digunari, aintza eta ospe ari. Bedeinkatua zua gita, Kristorega bedeinkatu gaituzu eta. Goratu dezagun Jangoikoaren errukia, Maria Graziaz bete duen errukia. Goratu dezagun Maria, izaren zerbitza. Senide maiteok, bederatzi aurreneko 3. eguna burutzera biltzen gara Mariaren ondora. Espirituak esaten dizkigun hitzak entzuten jarraitu behar dugu otoitz giroan. Eta gaur entzun dugun hitza benetan itxaropentsua izan da. Gaitzak ez du esango azkeneko hitza. Gaitza garaitua izango dela alegia. Mundu honen antolamenduak askotan gizakia zapaltzeko eginak daudela ematen baldi badu ere, Jainkoa ari da askatasunezko bere erreinua gure artean ezartzen. Mariak bere eskariz ardo ona ateratzen dio Jesusi. Gaitzaren eta ezinaren erdian, erreinuko ardo ona eskaintzen digu Ama Maria gure amak. Kanta dezagun, honez bedeinkatzen gaituenaren alabatza. Ona mirabe, osti zambara, eta begizun, esan bezan. Doatzu zintzo bizi direna, jaunaren legean dabiltzana. Sarrietan izango dut nere atsegina, ez ditut ahaztuko zure hitzak. Nireki izazu nere begia, ikusitzan zure begiaren ikagia. Arrotz nabilurre, ez ezkutan erizure agindua. Albinazazko zure legea bete dezala, Dios ezkute dezala. Urrundu nere begio puskeria ikusten di, emaidazu bizia zure
naiz nere irakasle guztien aldea. Zuko txeginak irautzen baititut barnea. Zuk erabakitik ez naiz saiesten, zu bainauzu irakasten. Argi da zure izan ere oinentzako, argitasun nere bideentzako. Bake handia zure legea maite dutenentzat, bat ere oztoporik ez da haientzat. Hain zaitari eta semeari, eta Espiritu Santuari. Maria zure semea, Kristoren gana, zuzentzera. Jesukristoren evangelioa San Juanen liburutik. 3 egunera ezteiak izan ziren Galileako Kanan, eta han zen Jesusen ama. Jesus eta beronen ikasleak ere gonbidatu zituzten ezteietara. Eta ardoa amaitu baizen, esan zion amak Jesusi, ez dute ardorik. Jesusek erantzun zion, utz nazazu bakean emakume, oraino ez da etorri nire ordua. Jesusen amak honela esan zien zerbitzariei, egin horrek esango dizuena. Bazirenan harrizko 6 urrontzi, juduek beren garbikuntzetarako erabilioi zituztenak, 100 litrokoa bakoitza. Jesusek esan zien zerbitzariei, bete ontziak urez. Haiek goraino bete zituzten. Orduan esan zien, atera pixka bat eta eraman maizainari. Hola egin zuten haiek. Maizainak ardo bihurtutako ura dastatu zuen, nongoa zen jakin gabe. Zerbitzariek bai bazekiten, beraiek atera bai zuten ura. Ardo berria dastatu zueneko, senarrari dei egin eta esan zion. Jende guztiak ardorik onena atera ohidu lehenik, eta jendea aski edanda dagoenean arruntagoa. Zu berriz, orain arte gorde duzu ardorik onena. Beren lehen mirarizko seinale hau Galileako Kanan egin zuen Jesusek. Honela bere jainko aintza agertu zuen eta ikasleek sinetsi egin zuten harengan. Jaunak esana. Espirituak
Elizari esaten dizkion hitzak. Espirituak bizi kalitatea sortzen duela egia da. Jainkoaren erreinua bizi proiektu berria dela gizakiontzat eta gizartearentzat, hori ere egia da. Baina askotan, amets guztia globo bat bezalaxe lehertzen zaizkigu. Jainkoaren nahia egiten dutenek beharko lukete zorioneko, eta kontrara jainkoa inporta ez zaienak ikusten dira zoriontsu. Justizia egiten dutenek behar lukete izan suerte ona, eta gaizkileek ematen du daukatela suerte ona. Entzun ezazu zer dioen espirituak. Garbi itzatzu begiak. Garbi itzatzu bihotzeko begiak ongiaren lan isilari antzemateko. Ikusten ez baduzu ere, ni ari naiz jainkoaren erreinua bihotzetan txertatzen. Ez alduzu ikusten. Ez zara ba mirari handi eta nabarmeneren zain egongo. Ez duzu ba espero izango gaitza egun batetik bestera ezkutatzea. Begira ezazu ongi, eta ikusi gutxika, pausoka ari dela ongia gailentzen. Mariak gurutzearen oinetaraino eutsi zion esperantzari. Hark gaitzaren bihotzean ongiaren ardo berria sorrarazi zuen. Ikasi. Belarririk duenak entzun dezala. Bihotzi duenak sinez dezala. Gaitzak ez du esango azkeneko hitza. Egin bai dizkidan guztiduna. Sartu aldamaren izena, eta egokiak izan, lehortio bere besoaren indarra erabili du. Arroak zuntzitu ditu. Odaritu beren aurkituak bezioa, eta gora jaso ditu ezereza. Ondasunez bete ditu goze zeudena, eta eskutzik bidali asko. Senideok, gure
Gure eskariak aurkeztu behar dizkiogu mundua maite duen jaunari. Guretzat on egiteko adorea eskatu behar dugu, eta munduarentzat gaizkia garaitzeko bihotz handia. Eska dezagun, espirituak berri dezala lurbira osoa. Espirituak berri dezala lurbira osoa. Jauna, gure mundu hau dugu gogoan. Gaitzaren eta zapalketaren sistemak azpian hartua dauka. Munduaren berritu nahia eta ezina aurrean ditugula, gogotik esaten dizugu. Espirituak berri dezala lurbira osoa. Jauna, gure sistemak pobrei kalte handia egiten die. Gozez eta eskasiaz hiltzen diren guztientzat, ongiaren garaipena eskatzen dizugu. Munduko pobrei begira arren eskatzen dizugu. Espirituak berri dezala lurbira osoa. Jauna, eguneroko lan txikian gaitzari barrutia jaten ari direnen alde egin nahi dizugu otoitz. Hirugarren mundura voluntario joaten direnen alde. Ongiaren lana ari dutenentzat ez etxitzeko itxaropena eskatuz esaten dizugu. Espirituak berri dezala lurbira osoa. Jauna, Ama Mariak gurutzearen ondoko une latzean ere indarrean eutsi zion esperantzari. Gaitzari borroka egiteko haren itxaropena sendoa eskatuz esaten dizugu. Espirituak berri dezala lurbira osoa. Gizon emakume guztien gana iritsi dadila jauna, zure erreinuaren ongia, gaitzak zapaldu ez ditzan. Hala eskatzen dizugu, Arantzazuko Andre Mariaren odoitzez eta Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, vida dulce, expes nostras carnes, a te clamamos, exules Filii, a te suspiramos, Siempre y la lágrima ella abogada nostra y los tuos misericordes adros Otoiz gure alde jainkoaren amarone horre. Jesu Kristoren aginduak irabazi ditzagun. Maria bitarteko, jainkoaren grazia lagun dakigula beti. Amen. Amen.
Yeah.